ariketa honetan agertzen diren ekuazioetan, lehenengo pausua izango da egitea agertzen diren eragiketak. Jakiteko ze motako ekuazioa dan, lehenengo mailakoa, bigarren mailakoa edo. Horretarako, hasten gara, lehenengo atalean, eskerreko atalean agertzen den biderkaketa eginez. Eta lehenengo dugu, 3x bider 5x, 15x kuadro, 3x bider minus ken 21x, lau bider 5x gehi 20x, eta lau bider minus zazpi ken 28. Eta bestaldian, berredura hau egiteko biderkadura berezia. Lehenengoaren karratua, gero hemen behian ja eginda ipintzeko, bigarren karratua izango zen hau, kontuz, ze batzuk ipintzen duzue hauze, olanek, eta bi ere berbi egin behar da, lau x kuadro, gehi, bigarren karratua bederatzi, eta gehi, bi bider 2x gehi bider zazpi. Bi bider 2x lau x, bider zazpi 28x. Eta ez ahaztu, azkenengo honetan dagoena, zesarri eraketa batzutan sartzen gara buru belarri eta zatiren bat ahaztu itzen dugu. Horren, gogoratu, bigarren mailako ekuazio bat izango bazan, jakiteko dan edo ez dan, dana alde batera pasa behar dugu. Hau da, atal batean dagoen guztia desagertarazi behar dugu. Zelan, batzen badago, lau x kuadro desagertarazteko ametik, inberduna da, atal bietan minus lau x kuadro ipini. Ametik desagertuko da, eta bestaldean agertzen da minus lau x kuadro. Bardin berrogeta bedatziaz, bardin 28x, eta berdin berrogeta mairuaz. Horren juten da geratzen. Jungo gara iten ja. Lehenengo da, 15x kuadro, hemen minus 21x gehi 20x, ken x, ken 28, eta orain, minus lau x kuadro, ken berrogeta behatzi, ken 28x, ken berrogeta mairu. Berdin 0. Orain, elkartuko ditugu gauzak, hau da, x kuadroekin, 12x kuadro geratzen da, 15 ken lau, xak minus x, ken 28, ken 29x, eta minus 28, ken berrogeta behatzi, ken berrogeta mairu, minus 120. Berdin 0. Hemen orain, aplikatu behar dugu formula. Zehatxik, formula berri hor, bigarren mailako ekuazio osotuta dagoelako, hau da, osorik agertzen da. Bai agertzen da x kuadro, bai agertzen da x, eta bai agertzen da gai librea. Orduan, formula aplikatzerakoan, x berdin. Minus b, minus, eta behatzi da b. Plus minus, erro, eta behatzi berdi, ken lau bider a, bider b, zati, bi bider a. Eta geratzen da, hogeta behatzi plus minus, erro, hogeta behatzi berdi, sortziron da berrogeta bat, lau bider amaika, bider eunda hogeta mar, da, 5.620, ken minusaz, plus, gehi. Zati, bi bider amaika, hogeta bi. Orduan, emoten dau, garatzen badugu, erro barrukoa, emoten dau 6.500, x berdin. Hogeta behatzi, plus minus, erro, 6.500 da, irrogeta bat, zati, hogeta bi. Horren erroa da, larogeta bat, beraz, hogeta behatzi, plus minus, larogeta bat, zati, hogeta bi. Eta geratzen dira, alde batetik. Hogeta behatzi gehi larogeta bat da eundamar. Eundamar zati hogeta bost, zati hogeta bi, bost. Bai, bueno, itxaron. Pineko osorik, hau da.
hogeita behatzi gehi laurogeita bat zati hogeita bi, hau da, 110 zati hogeita bi, hau da, 5. Vale? Barkatu ze ez jatkabitzen hor, magotatzera. Berdin, 110 zati hogeita bi, berdin, 5. Eta, kenketarekin, hogeita behatzi ken laurogeita bat zati hogeita bi, muten dago, minus berrogeita hamabi zati hogeita bi, hau da, simplifikatuz, minus hogeita sei amaiken. Orduan, soluzioak dira x berdin 5 eta x berdin minus hogeita sei amaiken.